Eskozu mesedez. Arratsaldeon. Kaixo, entrevista egitera bat. Bueno, oraingoa. Franko garaian asko jotzen zizun irakasleak. Bai, asko. Nola zigortzen zizun irakasleak? Egurrezko regliagaz, eskuzabalian. Zer egiten zenuen zure denbora librean? Erropa garbitu, errekan. Eta gero, soloan, lanak. Zer pentsatzen duzu teknologia berriai buruz? Bueno, ondo, nik ez tekotetzian ordenadorerik ez ezerbez, bai gaztiantzako, ondo ere txitzen zer. Aldaketa hau positiboa dela pentsatzen duzu? Nik uste dut bai, positiboa dela, deberiak eta danak, hobetu egin dituela. Aldaketak handiak izan dira? Bai, asko handia. Ni lan egiten eskolatik urten da, eta oin mobilegaz dabiltzez dana. iPhone, Samsung, existitzen zen hori zure garaian? Nire gazte denboran entzun bezorre, holangorik, ezerbez. Noiz hasi zinen eskola? Ni 8 urtegaz, 14 artean, da denbora guztian liburu bategaz. 14 eskolia itxi eta solora lanean.